Euskal Herria ez da hori da. Euskal Herria bizi da. Azken batean, Euskal Herria geu baika. Hala gehalako eta gure herriko bizi indarrari, azka hori, goiabili, Euskal Herriari azken batean. Gure ondarabea eratzen nahi diogulako antolatu dugu herriko kultura elkartean hitzaldi sorta. Biziko gobidatua Carlos Joldi, atondarra, eta erakundeko militante hoia, eta harrera elkarte asistentzialaren lehendakari ordea. Bakeaz, niretzako konzeptu nahiko kristautasunei datorren konzeptu da, goadek. Eta orduan, nire ikuspuntutik, bakea nolabiteko justizia eta egiarekin dagozen garaietan Setien jaunak erratuko diraia. Eta izendu da, eta izendurek bere ekinbide militarrean. Eta bere ekinbide militarretik garatago dutek. Etaren funtsa nazio konzeptua zeu, sentimentua zeudek, eta bereziki aurrera jarraitzeko zer, indar esan nahi diketak, ez da? Etak gaur egunean baldintza politiko eta sozialak aitzako hartuta, ezker abertzaleak hartutako erabakiarekin bat eginez, apustu eginik. Atzera zinezko apustu bat, eta estrategikoa izango da. Bakean daude, 700 preso, sakabanatuta. Ehundaka herritar erbesteratuak. Sumariopean, Karmele bezala, auzibirotuta dauden pertsonak, edozein momentutan kartzela duteko askoa dugu. Ez. Bakean ez daude. Eta sortu horretik dago gure arazoa. Arazoa non dago? Eskubide politikoen ukazioa. Hoiek aitortu eta berme juridikoa gozatu ez den bitartean, justizian oinarritutako eta egi osoa oinarritutako bakerik nire ikuspuntutik ez dago. Hau ez dek, bost lagunek hartutako erabaki bat. Hau urtetan metatutako lana baten ondorio bat, besterik ez dek. Urtetako lana sufrimenda eta lan asko egindakoaren ondorio bat besterik ez dek. Ez hori borrokar bat erabilita, lantokietan, ikastetxetan, eta eredu zehazte ezberdinetako zehar, nolabiteko lanaren eskerrak hau. Hor gertatzen dekena dek, zutik Euskal Herrian da bereziki altsasu adierazpenetan, horretelako irakaspena besteak beste eredu negoziatzaile hori agortuta zegoela. Horrek ez zuela jarriago ematen. Eta nolabiteko berdinketa infinito horretatik atera indar ginela. Eta berdinketa infinito horretatik garele atetzen zen bakarra estatua zela legia. Orduan, estatua jarrera eroso horretatik deseroso bat atera bat genuela. Eta hor, argi eta garbi ikusten zen, eztabaidarren nolabiteko ondorioa zala, borroka armatua gaur-gaurkoz tresna agortuta zegoela. Eta hori esaten zuten borroka armatua praktikatu zutenak, gehien ez. Horrek ez duela suposatzen helburuetan etxitzea, edo ez dakiz zer nolako damuketaren bidean makurtu bat ginela, inundik inora. Esan ez zutena zen, aurrera jarraitzeko baldintza egokia zeudela gaur-gaurkoz, eta Europa begira jabarta bat, sortzen ari den estatuak beste urrat bat emateko. Eta gaur egunean, erakundeak, eman dion ekarpen nagusiena prozesuari begira edo gauden egoerari begira hartu duen erabaki izan da. Argi eta garbi. Bai, estadun ikuspuntutik logika baten barruan ikusten dialdi hori. Baina besteak beste gure erabakia alde bakartasunetik datorrela ulertu behar diagu. Horretz esan nahi dik. Gu sinestu behar dugula gure indarretaz, gure konbizioaz. Eta gaur egunean estadua daukan inmobilismoa eta itxira hori soilik moituko dugula gure indarrak baitan. Masa borroka instituzionala eta bereziki borroka ideologikotik baitan. Guk itxaron gabe
Estatuak zer egingo duen, guk eman bariztea urratsak, zentzu hortan. Hori degakoa gaur egunean, ez Estatua moituko dek. Nazioarteko laguntzarekin, goitzala beranduko, lortuko dira hori guntzen. Itzaldu hori. Konplikatua eta oso horrek, baina errespetu guztiak. Posible horrek, politiko kino bat zaien trataerarek, hori gantzako tatazten diago, guk lehen personan pairatu izan diogu, egoera hori sufritu izan dugu, asko sufritu izan diago, eta gaur egunan ere dutaka persona sufritzen ari ditu, eta nola ez gaitu bai izango, politikotzen erikiko, respetuzko eta beginduzko jarrerak ez da hori horrela dek ez da. Biktimak elikatu dik estatua, eta gaur egunean eltzekik kudeatzen gai hori. Ariete politikoa bilakatzen nahi ditu, eta oztopoa besterik ez. Biktimak eman batzaien trataileadek, egiadek, aitortzarena, sufrimenduarena, egindakoa kaltearena ere bai, hori aitortzen batzaiek, baina inondik inola eman batzaik aukera eremu politikoan inziditzeko. Baina ez da ere, preso gaia ez ditzagun erabili inziditzeko eremu politikoan ere. Nik usten dira, lehentasunezko erabakien artean eta gauzatu horreko ekinbideak direla biktimak, respetuzko jarrerak beraiekiko, eta gero gatazkaren ondorioak bizitzen ari diren gaur egunean ere gizon emakume hauen horreteko integrala lortzea da. Estrategia ezker abertzalean markatutako estrategia horren baita txertatuta, beraiek erabakiko dute ze urratsak emango dituzten zentzu hortan, eta zeuka zalantzarik bezala beranduago hemen egingo ditugula. Baina hemen daudenean, zer gertatzen da gizon emakume horiekin? Zer gertatu behar da? Jakinda utzi duten gizartea eta aurkituko duten gizartea ez daukala zer ikusirik, erabat aldatuta dagoela. Asko eta asko gadinean sartuta daudela, kotizatu gabe, ia batzuk familirik gabe, rekurso ekonomiko gabe, zer gertatzen da guztirik. Zer gertatu behar da, ari gara askotan ikusten biktimaren inguruan, babestun bat zaiela eta izango zartu behar da, eta beste eremukoekin zer egin behar dugu. Egoera nahiko zailarek, pentsatzen diagu, elkartea bere horretan, zerein horretan sortu dek, baina pentsatzen diagu sortuko zaigun arazoa izango dela alegia. Ez da elkartearen arazoa soilik, ez da ezker abertzaleko arazoa soilik ere, baizik gizarte oso baten arazo bat izango dela, eta politikoki ahalik eta babes zabalena eman bat zaiela ez da. Gure ere motik ezker abertzaleko ere motik mitifikatu egiten dizkiagu, ematen ari dienagatik eta gitarrik asko dena ematen ditu, ukazin darek. Baina ikusten dizkiago eremu zehaz baten, borroka eremu batean. Baina une atoztenean, zein izaten dek goizko jarrera esperientzia. Ziren egunetan, pertsona horrek kriston babesa jasotzen di, baina bisita juten ez da bere lagun inarek. Baina denbora horre juna da, pertsona horretze bere realitate gintuko itenik. Ikusten ari gaitu realitate hau tantaka datoztenean. Baina demagun, martxoaldean, datorrenean, Estatuko areto nagusiak aintzako zartzen dula aurreko sententzia, eta paro doktrina ekin zeuden gizon emakume hauek herriratzen direla. Zer egiten ematen zaiek, zer laguntzan guta? Udaran zehar emaitzen guetan horretzen dutako pertsona batekin, etzela? Esaten zer berroz, nahi gorra goiten zaiteko gazela baino. Zera ezautu dezuen batek zako sineslet egin bezaleko epamen hori. Baina hortik paseo garen ontzako gutxi edo asko bizizan diago hori. Hori realitate bat,